Horrela gizarte konpleju baten bizi gara badakizuzuk eta erronka potoloz inguratuta gauz. Telefonoz berba ingen dunean esan zoztasun, herri txikixetatik erronka horrek desberdinero ikusten dirala. Zuretako, gatzagar moduan, zeintzuk dira erronka horrek, edo hemen tokiko ikuspegitik zela ikusten dituzu erronka global handi horrek? Nik uste dut azkenien toki bakoitzien perspektiba desberdin batetik ikusten dira gauzak, eta toki txikixetatik erronka handixak ondion eta handixak ikusten dira, ez? Orduen nik uste dut, erronkak nahiz eta globalak izen, ja danon erronkak die, osea, danon biherrak die, danon ardura da, eta nik uste dut danok eta batez berri txikinetan daukoen erronkarik handixena da, erronka horreik guriak itxia, gure sentirutia eta gure gana gerturatzea, ez? Hori da nik uste dut gaur egun herri txikinetako bakoitzak daukoen erronkaik ero bete behar garrantzitsuenetarikoa, ez? Hain urrin ikusten ditugun erronka horrek gure itxia, guriak itxia. Eta zelan eitzen da hori? Hori zaila, nik uste dut azken finien jasangarritxasuna ez da plan estrategiko bat, ez da zito batzuk nire ustez, ja, bai da plan bat, baina ja egunerokotasunera ekarritxa, ez? Bakoitzak aldauen neurritzen bere mundura ekarri, nik esan zoztasunien, hona etortzeko ez hitz egiten, nik esaten nombre, nik ez daukat zer esan handirik, ni ez naz ez politikari famatu, ez famatua ez abeslarixa, ez kirolarixa, badakit zenbait pertsonak inogon zarienak agian badukila nola baitxeko mundu paralelo baten bizi dienak, ez? Ni herri txiki baten bizinaz eta nola itzen dan hori, eta jo, esan nagoen, ni zena ni neike hori, ez? Niri galdetzen guztien nik zerri neik, eta azkenen konturatu nazena da, dano daukauela erronka honetan eta bete behar honetan garrantzi berdina. Azkenin dano bizi gara eta egunerokotasunera ekartia. Eta zelan da, basura eguneroko bizitzan ekintza txikinekin gauzak einaz fatia, ez? Eta nik uste dut Gatzamoruko komunidade txiki baten, herri txiki baten, gauzak oso samur kontagietan di, ez? Kutsatu zentzu honien, ez? Esan nahi dut, gauza txarrak baitxa, baina gauza honak baitxa. Orduen, danok dauko zela baitx, aldaketak eraitzeko palanka bat. Dano dauko komunidade txiki baten rol bat. Eta rol hori jokaketia zuketa jatzu nien, zukin biozu eta segurazki jentiak modu batera edo bestera gauza honetan jarraitzuko zau. Eta nik uste dut hola nitzen gauela herri txikinetan. Herri txikixa izan da, igual familiak eredu zari, ez? Elkarren eredu. Bai, eta esaten dut zutena, ez? Bakoitza dauko, ero izakeragatik, ero zenbat urte hemen goiezagatik, ero daukotun familixagatik, ero dauzkozun bizipenengatik, edo guztuengatik, bakoitzak deskataketan dugu, rol konkretu baten, hori da familia txiki edo familia handi baten artien. Zenbatetan ikuste dut, txikina bai zen bakoitzan papela garrantzitsua bada, pieza bat falta bada oso importanti ezaten da ere mu txikinetan, ez? Eta nik uste dut herri txiki baten danok daukobela gure hori, eta danok daukobela eraitzeko aukeria, eta danok daukau nolabait gauzak aldatzeko injarra, eta injar hori erabilin bio. Eta nik uste dut Gatzan holan dala, bakoitzak egunerokotasunera ekarri eta zu bizi duzun entornu horretan, ez? Lehen komentetan gauena. Igual izen bida, saiatu binaz autobusa gehiago erabiltzen. Gatzan hori nahiko saia dauko, baina saiatu binaz poltsak, dendan poltsaik ez eskatzen. Saiatu binaz, umiekin, ludotekan edo eskursionetan gazenien, inguruen gaiak sartzen. Bakoitza dauen tokixen, sartuta sozidadien saiatu bigare, ez erabiltzen nahin taperra zazen plastikozkoa eta perroiek entzen. Ez da, nik uste dut, herrixetan egunerokotasunera ekarritxa, hola nintzen da ezi, ez bakarrik hasi eta ezi, eta nik uste dut hori dela gure papela, norbanakoen papela hori da, eta herri txikinetan ondien eta gehiago. Esan duzu herri txikinetan ondiok erronka global horrek ondiok eta handixauek ikusten dituzuela, ez dakit zeintzuk izan aldiran adibideak? Hombre, handixauak ero urrin jau ez, nik uste dut herri txikinetan eta danok, ez, lekuko, ez dakit, guk adibidez hemen esatia ura zainduin bidala, Gatzan ura bazter guztietan dau, ez? Eta saia itxe jatzu esatia. Kontuz, itxigrifua, ura ez da, ez da, rekursua zainduin bidien, natura, ez dakiz zer, imaginetan dut hori, oelba baten, ez dela berdin sentiruko, ez? Edo beste toki baten, kalmio klimatikoa esaten gauen, ez? Adibidez gaur, kalimantzeko dauko, eta ez dut, ostra, oinarte, nik ez dut hemen olakoik ezautu. Olako gauza bat, toketan ez jatzun bitxartien, igarten ez dozun bitxartien, zuk zure ingurura ez dozu erronka hori ez dozu zure itxen, ez? Entzun, itxen dozu, oi hartzun heltzen jatzu, poso bat eitzen da, eta nik uste dut, hain orokorrak dienak askotan zuk esposu sentiruten, imaginetan dut, hemen daukoen, segurazki,
ez dakit, dasena zentral nuklear baten onduen biziko dago erronka batzuk, nahiz eta danak oso erlazionetan eta gu beste batzu biziko ditugu, ez? Gertutasunekotik beti da samurraua da bidea jartia, egunerokotasuna ekartia, eta nik uste dut oin gure lana dela hori, ez? Azkenien gauza guztiak elkar lotuta daz, eta erronka, potolo horiek esan degun ze, kambio klimatikoa. Zer da kambio klimatikoa? Ba, gauza txiki askon, ez? Batura da kambio klimatikoa. Baina kambio klimatiko moduen itxen motzu berba, uste duzu, gatzan zehingu da kambio klimatikoak egin hemen. Holan, zure ingurura begiratu eskaz, berdin gaz, osea, jentiak ez da, baina, karo, gauza askon batura da, eta hori esplikatzeko, eta eta kambio klimatiko hori ekiditzeko, geuria egun behar dugu erronka hori, hortara, no? Txikina gara, eta nik beti askotan erabiltzen dugu gatzan, ez? Eta ekimen askotarako erabiltzen dugu, herri txiki askotako pertsona txiki askok bide berri asko urratu lehikia. Orduen, nik uste dut hortara goiezela txikina gare, baina gare gu txikinak, zai ez txikinak arrasaten, gara gu norbanako txikina, baina danon arteko batura batekin erronka potolo hoiei aurre bihotza hau. Eta kontzientzia aldetik gizartea zela ikusten duzu? Zu itxaropentsua zara, pentsatzen duzu eraldaketarako aukerak dagozela? Jo, ba, ni baikorra naz. Ni pentsau, ni gaztiengan kriston esperantzia dauko. Nik uste dut, gure adinetan, edo, gure adinetek gora, izen dela azkenengo urtietan diskurso nahiko teoriko bat, ez? Izen dutzu berba, kambio klimatikoa, ez dakizer, plastikua, basurak, baina izen da nahiko nik uste dut diskurso teorikoa. Baina hoen gazte edo umedienak diskursoaren barruan bizi die, euren bizipenagia euragia aldaketa honetan eta eraldaketa honetan bizi die. Eta ni nahi dut pentsetia, hortan bizi bazaraia zure zenien ekarriko dozula, ez? Eta nahi dut pentsa eurak hori bezi badaue, hori berdintasuna, gauza pilo bat euren egunerakotasunien badau. Orduen, guretako teoria dana, eurendako praktika da, eta praktika hori aurrera ondoruten badaue, ni baikor nago. Bukatzeko, gure saioan izena Zubiak da, pentsatzen dugulako loturak eta zuk esan duzun moduan, erronkak lotuta dauz. Zuk Zubixak eraiki beharko bazen ditu, etorkizun iraunkorrago bat lortzeko, berdinzaleago bat, klimatikoki neutro bat, zuk zen mutur lotuko zen dituzke, ze zubi eraikiko zen duzen? Jo, ba, Zubixak, nik uste dut zubi pilo bat, ez? Azkenin mutur desberdin asko daz. Belaunaldi desberdixetako muturrak, txikita hundixen arteko muturrak, nik uste dut gauzia dela, elkarrekin lotuta zen zubi askoen sare bat eitxia, sare sendo bat eitxia dela importantia, eta gero zubi horti pasatzen zabitzen nien, importantia da ekilibreo on bat egotia, eta horretarako basiak bide dionak, eta nietako ze mutur lotu, milaka mutur daz lotzeko, dana sare bat izen biko litzake, baina nietako garrantzitsuena da eukibida bien oinarrixa, ez? Eta oinarrixa izen bida heziketa eta errespetua, nietako hori da basia. Oso ondo Dorleta, mila esker. Zuei eskerrik asko ez dakit, zozetan lagundu dutzueten, baina bai guztoko jaten esatia, eta ez doztazu galdetu, baina herri txiki moduen, ez? Ni pixkat etorri nazona herri txiki baten bizi nazen pertsona nazenetik. Esatia, erronka horreitan argi daukagula, eta nik uste dut hori hausnartutako eta landu dugun gauza dela, komunidadien, bete behar batzu ditugula, arazo bat dauela, erantzunkizuna daukagula, baina gero esan biharra bai sozialki, jasangarri izateko herri txikinek beste bihar batzue badaukiela. Eta bihar horrein nolabait guretako jasangarri, herri moduen jasangarri izateko guretako eskubide diela. Eta hortan bai badaukogu zerrezan eta nagusiekin desberdintasuna. Mugikortasun gauza pilo baten azkenien jasangarritxasuna danok lotzen dugu klimakin eta bai da, eta planetakin eta bai da, eta osasunakin bai da, baina sozialki jasangarri izan bihar dugu. Horretarako guri baliabide batzuk emanen behar dozkoe. Eta aprobetxaukot hori izateko. Oso ondo, eskerrik asko. Zeu.